Kaixo, egunon. Egunon, arratsaldeon. Bai, barkatu arratsaldeon, nola zaude? Ondo nago, oso ondo. Tezu, Ni ere ondo nago, eskerrik asko. esan zer nahi duzu. Nik, eserez, Nola, ados, bai jan nahi dut. esan zer jan nahi duzun, mesedez. Une bat, hori ikusten duzu. Zer, non, Gizona eta emakumea, bai zer gertatzen da, ez dut ulertzen. ura eta ura handaude. Bai, eta gu hemen gaude, Baina haiek musu ematen ari dira. Eta zu eta ni, gu hitz egiten ari gara. hori ona ala txarra da. Ona da, Errepika dezakezu, ona da, zuk ona diozu. Baina nik diot araberakoa dela. araberakoa. Bai ala ez, atzo ez ginen ikusi. Gaur ikusten gara eta bihar ikusiko gara. Baina bi horiek, nik uste dut lehen aldia dela elkar ikusten dutela. Zergatik uste duzu hori? Nik ere hori egiten dudalako. Zer, Lehen aldian musu ematea eta bezarkatzea. ulertzen dut. Polita da, ez da. Bai, oso polita. Orain noa Gabon. Gabon! Gabon!